Marzelak eta Gorkak Mustaiortua barazki ustiategia jarri dute martxan Maruri Jataben. Lorraren tutoretzapean urteetan zehar landu duten proiektua egia bilakatu da. Gorkak beti lagundu du bere etxeko baratzean. Marcela jatorriz kolonbiarra da, eta duela 14 urte etorri zen Euskadira abokatu lan egitera. Aurrerago Gorka ezagutu zuen, eta nekazaritza zaletuz joan zen. Duela 4 hilabete, bikotearen lehen alaba Maren jaiozenerako Mustaiortua martxan zegoen. Marcela eta Gorka Gernikako piperrak biltzen ari dira kontsumo taldeen saskietarako eta inguruko jatetxeetarako. Une honetan Gernikako piperra biltzen ari gara. Sasoiko produktua da. Piper mota hau zoragarria da. Asko eskatzen digute otarretarako eta inguruko jatetxeetarako. Oso zapore berezia eta goxoa du. Eta esan dizudan bezala, udan baratzeko izarretako bata. Irrika pizten du erosleen artean. Etxe ondoan, 3.000 metro kuadroko baratzean, neguko produktuak landatzen hasi dira besteen ordez. Azitegi propioa daukate. Berotegi txiki hau azitegi gisa erabiltzen dugu. Urtaroa aldatzen denean, azitegiak hilero lantzen ditugu. Edo denboraldi bakoitzean tokatzen denaren arabera. Udan, udazkenean, neguan. Udako kanpaina amaitua dago, eta laboreak aldatzen hasi gara. Beraz, azitegian erein genuena lurrean birlandatu behar dugu orain. Produktua bertan garatuko da, eta aurrerago merkaturatuko dugu. Gorkak eta Marcelak etenaldia egin dute Mustaiortuaren jatorria eta etorkizuna guri aurkezteko. Ni bertokoa naz, hemen dago aititen eta maman etxea dago, eta betidanik eukidugu hortua hemen. Bai aitite bai mama beti egon direz lanean, baserriko lanetan, eta hori ideia hori gitxika emondot forma bat edo, eta kauen hemen gauz, eta? Soy oriunda de Colombia y allí... Kolonbiarra naiz, eta han nire aitonamonek lurrak zituzten, baina aisialdirako zeuzkaten. Urte batzuk geroago, ona etorri nintzen, Euskadira. Eta nire bikotekidearekin batera, nekazaritzaren mundua hurbilagotik ezagutzen hasi nintzen. Gorkak gauza asko irakatsi dizkit, zeren ez pentsa. Hemen baratzea ikusten duzu, oso txukuna. Baina atzetik lan asko dago. Gorka lanbide honetarako prestatu da, eta dakiena, niri ez ezik, beste edozeini transmititzeko prestako, interesa izan ezkero. Ni gero eta gehiago maitemindu naiz bizimodu eta lan honetaz. Lan hau egunero egiten dugu mimo eta alegin handiz, eta batez ere, pasio handiz. Barru-barrutik bizi dugu. Mustaiortua arlo ekologikora pasatzen ari da eta nekazaritza birsortzailea praktikatzen dute. Nekazaritza regeneratiboa beren helburua da lurra eta erregeneratu. Hobetu eta teknika batzuekin eta bertan ematen diren ekosistemak eta sustatu, ezta? Erabiltzen dugu pilo bat konposta, hori da janari bertan bizten diren mikroorganismo eta animali guztientzako, eta horrek hobetzen du gure landaren eta itxura eta zaporea eta dana. Mustaiortuan elikagaiak ekoitzi nahi ditugu, gizartean eta lurrean eragin positiboak sortuz. Elikagai seguruak ekoitzi nahi ditugu, baina ingurumena zainduz. Ingurumena errespetatuz. Kontsumo taldeei eta jatetxeei saltzea da euren produktuak merkaturatzeko bide nagusia. Marcelak eta Gorkak beti izan dute euren familien, Lorraren eta Maruri Jatabeko udalaren laguntza proiektua aurrera ateratzeko.
Zuzenean saltzen dugu. Bezeroekin kontaktuan egotea gustatzen zaigu. Oso tratu familiarra da. Denak familia bateko kide sentitzea lortzen dugu. Oso harreman hurbila da, eta horri esker, lotura handia sortzen da. Horrela, gure produktuak kontsumitzailearen mahaira iristea lortzen dugu. Gure bezerorik gabe ezkinateke ezer izango. Hori argi dago. Ez da hemendik pasatzen den bezero bat eta berriro ikusiko ez duzuna, ez. Leialtasuna dago egunez egun, inguruko jatetxeekin eta lan egiten dugun guztiekin. Gorkak eta Marcelak ekoizpena handitzeko asmoa dute. Hori delata, biltegi berri bat eraikitzen hasi dira, garbileku, hotzganbara eta paketatzeko lekuarekin. Mustaiortuan, 3.000 metro kuadroko baratzeaz gain, beste 7.000 metro kuadro inguru dituzte. Bertan, berotegi moderno bat eraiki dute eta oso utzi falta zaio lehen uzta ematen hasteko. Traktore txiki bat erabiliz, Gorkak konposta bildu eta berotegiko lurrean barreiatzen du. Konpost pilo bat erabiltzen dugu, hasikeran baita lurrari janari emateko eta landariak behar duena lortzeko eta lurrera bere lantzeko gero errezagoa da eta ez direz hainbeste bedar eta urteten, ze hau hasi barik dator eta lagutzen dozku bere hori lortzen. Eta ja faltaten dozkuna berradera amaitzeteko eta instalazio elektrikoa kasi joku amaitute eta faltaku tubuak ordeko guz, ipini eta bombak martxan ipinita, baina datorren astean edo hasiko gara martxan. Mustaiortua ustiategi berria da eta Marcelak eta Gorkak ilusio handia jarri dute proiektuan. Bikote honek lurrari lotutako etorkizun baten alde egitea erabaki du. Joan den igandean, Lantziegok gogoz bai gogoz hartu zuen Arabako Errioxako mahats bilketaren jaiaren beste edizio bat. Aurten, mahatsa lehenago heldu da. Hori delata, mahastizain asko ezin izan ziren etorri. Sektore honek balio ekonomiko eta kultural handia du, eta agintariek babesa eman diote. 2022ko lehenengo 6 hilabetean, gure esportazioak 15% jaitsi dira, 15,4 milioi litro esportatu ditugu. Egia da, prezioa 17% jo dela eta horrek esan nahi du gure esportazioen balioa mantendu egin dela. 76 milioi eurotan mantentzen da, iazko datu oso antzekoa da. Bestaldetik esan baita, sekula baino herrialde gehiotara ari gara esportatzen. 81 herrialde desberdinetara ari gara Arabako ardoak esportatzen, hori datu ona da, diversifikazio hori ona da, eta hori horrela ikusita gure ahalegina berrindartu behar dugu. Eusko Jaurlaritzatik gure sektoreari babesa ematen diogu esportazio politiketan, eta hori indar gehiago jarri barra daukagu, erori den 15% hori alden heinean berreskuratzeko. Urrengo atalean ikusiko dugunez, mahats bilketa bere une gorenean dago. Gazta da jatorri eta elaborazio gehien dituen elikagaietako bat, zalantzarik gabe. Eta aukera zabal horren barruan, badira kalitateagatik eta simbolismoagatik nabarmentzen diren ereduak. Pasioa alde batera utzita, ez da gehiegizkoa esatea Idiazabal jatorri izena gazten munduko topean dagoela, bi arrazoirengatik. Bere ezaugarri organoleptikoengatik eta kulturaren eta ingurumenaren ikuspuntutik daukan esanaiagatik. Legution, Maider eta Iker bikoteak Bostibaieta ustiategiaren titulartasuna partekatzen dute. Ingurumenarekin konprometituta daude eta duela 20 urte baino gehiago eguzki plakak jarri zituzten Ukulluko telatuan. Maiderren familia Gipuzkoarra da, baina bera
Kanarietan jaio zen. Ez du harremanik izan lehen sektorearekin, baina Iker ezagutzean nekazaritzaz maiteminduz joan zen. Txakurrak lagun dituela lursail ikusgarri batera abiatu da. Handik legutio eta boto ikus daitezke. Duela 5 urte hasi ziren Idiazabal gazta egiten eta 3 marka sortu zuten. Maiderrek gaur egun intentsitatez eta atseginez bizi du artzaintza. Ni lehen artzaia izan baino lehen ingeleseko irakaslea nintzen, eta Iker ezagutu eta gero, hasi nintzen gero eta gehiago baserrian egoten eta animalien artean, eta azkenean erabakia hartu nuen, eta aldaketa egin nuen, eta azkenean sartu nintzen baserrian, gaztategi batekin, jesteko sala batekin eta ardi gehiagokin. Une honetan lasaiago bizi dira, ez baitute erditzerik, ez da jesterik, edota gaztarik egin beharrik ere. Laster, erditzeekin hasiko dira, eta ekainean ardien errapeak lehortu ondoren, berehala hasten dira intseminazioekin. Gure ardiek bildotxe egiten dituzte azaro inguruan, azaro hasieran, bildotxak kentzen dira gabonetan, gutxi gora bera, apur bat lehenago ere, eta orduan, gaboneak inguruan hasten garaia gazta egiten. 6 hilabetetan zehar egiten dugu gazta, eta ekaina erdialdean antzutu egiten dira erdiak, apur bat lehenago ere inseminatzen dira, eta gero jazten gara udako manejoarekin. Una etortzen dira eta libre daude. Bostibaietan, ardi latxekin ez ezik, limusin arrazako behiekin ere egiten dutelan, eta euren produktuak zuzenean saltzen dituzte. Ardi latxak ditugu, mutur beltzak, 180 buru inguru, eta behiak ere limusinak. Ezkenean guk salmenta zuzena egiten dugu, eta oso garrantzitsua da guretzat azkenean bezeroarekin kontaktua aukitzea eta bezeroarekin harremana. Azkenean harreman hori dagoenean azaldu aldiezu bezeroei nola egiten duzun lana, zer egiten duzun eta zer ez, nola elikatzen dituzun animaliak, eta azkenean ere prezio aldetik ere ez, azkenean ez dago inor erdian geratzen dana diruarekin, orduan, baina batez ere esango nuke edala bezeroarekin harremana. Maiderrek artzaintza pixkanaka ezagutu zuen, baina une jakin batean beharrezkoa ikusi zuen Arantzazuko artzain eskolan izena ematea, eta esperientzia oso positiboa izan zen. Ezinbestekoa da artzai eskola egotea, azkenean teoria eta praktikak ematen dizun ezagutza oso garrantzitsua da. Azkenean artzai eskolan ikasten duzuna, gero zure realitatearekin praktikan jartzea oso garrantzitsua da, eta nik uste dut sektoreak asko eskertu behar diola artzai eskolari. Maiderrek Idiazabal jatorri izenaren Kontseilu Arautzaileko lehendakari orde kargua jaso berri du. Gaur Felix Ajuria etorri zaio bisitan, Otxandiokoa eta Artzain Kontseilu Arautzaileko lehendakaria da. Biek hitz egin digute Kontseilu Arautzaileko hauteskundei buruz, laster izango baitira. Idiazabal jatorri izendapen bat da, Europako araudia bete behar dugu, eta Kontseilu Arautzailea da bere organo nagusia. 12 bokale osatzen dute, 6 beti artzaiak esnea saltzen dutenak industriara, eta beste 6 gaztategi. Guztira 12, hor berdintasun bat dago, 6 eta 6, eta gero horrez gain lehendakaria eta lehendakari ordea baldin badago, boskarik ezin du eman lehendakariak, eta baita ere denominazio supraautonomiko bat garenez, 3 gobernuak daude beti gure bilera guztietan, bai ministerioa, bai Nafar gobernua, bai Eusko Jaurlaritza.
Jatorri izenean aztarna sakona utzi ondoren, Jose Mari Ustarrozek uko egin zion kontseiluko lehendakaritzari adina zelata. Orduan, Felixek lekukoa hartu zuen. Bai, gaur egungo plenoa, 4 urte iaia pasatu dira, udazken honetan hauteskunde berriak egongo dira. Ia 4 urtez egon gara Jose Mari Ustarroz eta biok, bera lehendakari eta ni lehendakari orde moduan, eta 2021ko otsailean berak kargoa utzi zuenean, nik hartu nuen konpromisua lehendakari izateko funtziotan, baina egun horretan baita ere hartu nuen konpromisua plenoaren aurrean, bikote bat osatzeko. Jose Mari Ustarroz eta biok egin genuen eredua oso ona izan da. Aipatu behar da baita ere, Jose Mari Ustarrozek utzi duen patrimonioa denominazioan, goazen lekura goazela, beti ongi etorriak gara, Jose Mari Ustarroz horregon delako, ezta? Eta nik hartu nuen konpromisoa pleno horretan izan zen, beste pertsona bilatzeko, berriz zitzaidan lehendakari edo lehendakari orde izateko, eta izango zela emakumea eta gaztea. Horrela asko hobeto ordezkatuko genuelako gure kolektiboa. Emakume, gazte eta sektorean hasi berria, Maiderrek ezin hobeto betetzen du lehendakari ordearen profila. Erantzukizun handiko erronka izan arren, aurre egiten die bere betebeharrei. Egia esan da, bai dela ardura bat eta erronka bat, ez? Baina, erronka bat hartzen dudana ilusioarekin eta proiektu berriak aurrera eramateko gogoekin. Kontseilu arautzaileak kontuan hartzen ditu ekoizleak eta prestatzaileak. Euren ardien esnearekin gazta egiten duten gaztandegi txikiak garrantzitsuak direlako. Idiazabalen guztire 350 artzai inguru daude, bai esnea entregatzen dutenak, bai gazta egiten dutenak, eta 130 gaztategi. 2 gaztategi haundi, beste gaztategi ertain batzuk, eta gero beste 120 gaztategi guretzako izugarrizko balioa dutenak, eta da beste denominazio batzutan ez dagoena, eta da artzai gaztagileak. Gure gaztategien gehiengoa artzai gaztagileena da. Eta guztira 1300 tona inguru gazta egiten dugu urtero. Gaztea eta bizkorra, Maiderrek odol berria ekarriko dio kontseilu arautzaileari. Kontseiluaren esku erabat ezpadago ere, berak ere lagunduko du belaunaldien arteko errelebua bultzatzen Idiazabal jatorri izenean. Azkenean, ni nahiko berrian nahi sektorean, orduan, jendeak ez nau ezagutzen, nik ez dut jendea ezagutzen, orduan prejuiziorik ez daukat, motxilarik ez daukat, eta nik uste dut hori garrantzitsua dela gaur egun. Azken finean, emakume bat egotea hemen eta gaztea izatea, beste batzuendako modeloa izan daiteke, eta gaur egun sektorera datozen berriak ez dira, orain dela 20 urte edo 30 edo 50 urte inkorporatzen ziren berdinak, modeloa oso desberdina da. Felixek ez zuen pasatzen utzi, Letizia Eskribano gogoratu eta omentzeko aukera, gaixotasun luze baten ondoren utzi gaituta. Sustraia saiorako eta sektore osorako galera handia izan da, goian bego Leti. Solasaldi atsegin horren ondoren, Maider eta Felix lanera itzuli dira, hartaldeak zainduz eta kontrolatuz. Aburuza sagardotegiak irabazi zuen Gipuzkoako Foru Aldundiaren 21. sagardo lehiaketa. Agurtzanean Dueza, Fraisoroko laborategiko zuzendariarekin batera sagardotegia bisitatu dugu. Lehiaketak bertoko sagarrak eta euskal sagardoak sustatzen laguntzen du, Agurtzanek berak azaldu digun bezala. Printzipioz lehiaketaren helburua
sagardoa bera eta sagardogileak sustatzea eta sagardogilei laguntzea izango litzake. Aldundiak berak laguntzak eskaintzen die sagartzalei, sagarrondoak landatzeko momentuan, baina areago joan nahi da eta baita azken produktua sustatu eta sagardogilea lagundu. Lehiaketak hainbat fase ditu final ospetsura iritsi arte. Lehiaketan parte hartzeko aurkezten diren sagardoak, euskal sagardoak jada kalifikatuak izan behar ditula. Orduan, oso importantea da hori, ze horrek ere egiten du bertako produktuaren sustapena. Sagardoiek laborategira eramaten dira eta laborategian analisi fisiko-kimikoa egiten da araudi sanitarioa betetzen duela ziurtatzeko. Ondoren ja, analisi hori ondo pasa duten guztiek pasatzen dira analisi organoleptikoa egitea. Fraisoreko dastatze paneletik pasatzen dira eta puntuazio bat lortzen dute. Azken edizioetako formatoaren arabera domina desberdinak emango dira eta urrea lortzen duten sagardoen artean beste dastaketa final bat egiten da. Eta dastaketa final horretatik da lehiaketako txapelduna aterako dena. Josu Aburuzak txapela lortzeko aurkeztu zuten sagardoa dastatzeari ekin dio bere aita eta Amaia Ajuria ondoan dituela. Bueno, kasu honetan da, pixkat, 3 bat parametro, ez? Pixkat, aurkezteko lehenengo izaten dela, pixkat, daukan kolore hori, ez? Eta, bueno, pixkat, usai aldetik ere daukan freskotasun hori. Ez dauka nazi ez handirik, pixkat, sagardo ekilibratua. Gorputz handiko sagardoa, ziz baxukoa, eta, bueno, ezkenean, hori denen hori biribilketa hori ez, bueno, pixkat bere ezaguarri izango da. Euskal Sagardo premiuna da kasu honetan, lote hau aurkezten dugun eta, bueno, berak irabazi du txapela. Eta, bueno, guretzat ilusio handi izan da ez, lehenengo aldiz irabazi duela txapela hori, bai beti biltzeginan hor urrezko dominak eskuratuz, baina, bueno, lehenengo aldi izan da txapela irabazi duna, eta, bueno, ilusio handiarekin ez. Sagardo honen sekretuetako bat, sagar barietate ezberdinen arteko oreka perfektua da. Bueno, kasu honetan da, gure sagaztietako sagarrarekin egindako sagardoa, ez? Kasu honetan da, 80% sagar nazidua da, eta 20% da sagar geza edo gozoa, ez? Urte bitxiki, txalaka, moko, pixka 4-5 sagar baritaten asketa bada. Bilatzeko, azkenean ekilibrio hori ez. Sagarra helduta dago eta laster bilduko dute. Bien bitartean, sagardotegiko lan nagusia hau da. Sagarrak jasotzeko dena prestatzea eta sagardo berria egiten hastea. Bueno, pixkate ari gara ez, pixkat bodega ezkenean egun gutxi barru hastekea uzta berriarekin. Eta guan pixkate, bueno, bodega osoa dena prestago hau, dena gutxa dago, uzta berria egiteko. Eta garbitasuna ez, guan pixkatari ikusten bodega osoa garbitu dugu. Oso garrantzitsua da garbitasuna ez, bai, sagarra, mostoak, pues eso, gauz guztia ikuitu behar dunantzako oso garrantzitsuak denak garbi egotea. Eta, bueno, pixkat ikuskatzen, dena ondo dagoela, eta, bueno, uzta berria hasteko gogoarekin. Aburuza familia beti egonda sagardoari lotuta, baina profesionaltasunerako jauzia Juan Josek egin zuen 70ko hamarkadaren amaieran. Beti ezatu dut, ez? Baserrian gure aitona zanak egiten zuen, orain dela
50 urte eta gehiago beti egin zen baserrian sagardoa, betzeko enpresa txiki bat, eta nik hori zautu dut, eta bueno, gero, baina bai egia da, gaur ez dut du sagardotegi hau bezala, gure aitea zitzala, ez? Beti da nik zaukan ilusio hori, sagardo mundua guztien zeion, eta bera aitea zian, gure aitea zitzan sagardotegiarekin, eta bueno, bigarrengo generazioa, naia eta bion artean ematen duguna sagardotegia, hori da. Jarduera nagusia jakina, sagarra eta sagardoa dira. Baina aburuzak baditu beste negozio hildo batzuk. Amaiak aurkeztu dizkigu, esaterako turismoa gorantz doa. Turismoa lorren barrun, egiten ditugu bisita gidatuk, degustazio baita, eta egiten dugu talde handigai, edo gero baita era pertsonalizatu bat, eskatzen badigute harri jasotzaiekin, edo musikaldi bat nahi dutela, gure espazio egokitzen dugu klienten beharretara. Sagarra, gure sagastitatik hartu, eta sagarra doken prozesu guztie bertan egiten da, horrek daren kontrol guztikin, eta trazabilidade guzti hori eramanez. Ostalaritza, ezkenen urte guztien gaude irikita, eta horrek suposatzen duen movimentu guzti horrekin. Mendaketan barru, bai behien dugu jatetxeta, bai taberna, soziade, beste distribuidore, dendetara, badauko bezero asko aspektu hortan, bai ematen dugutela beste kanpo batzute irikizeko. Baina, ala eta guztiz ere, beti gaude azoka bat dela, edo txapelketa bat dela, edo ezkenen elkarlana egiten dugu baita beste sagardotegi guztiekin aurrera jarraitzeko. Faktore ugarik eragiten duten arren, kalitatezko sagardoak egiteko gauzarik garrantzitsuena lehen gaia da, sagarra. Erakundeek lagunduta eta fruitelek antolatuta, Euskal Sagardoa jatorri izena sagastiak hobetzen saiatzen da. Lursail batzuetan txertaka frankoak kendu eta horren ordez beste teknika batzuk erabiltzen hasi dira. Josu eta Amaia teknika aldatzen hasi diren lursail horietako batetik paseatzen ari dira. Sagardo bat egiteko, noski bai ez ezkenean beharrezkoa da materia prima hon bat ez, kasu honetan sagarra. Guk etxeat azkagu sagasti asko dazkagu, eta bertako sagarraren apustu egiten dugu ez, demorarekin Euskal Sagardoa bakarrik edukitzeko. Ordu asko pasatzen ditugu urtean zehar sagastian, ze bai konturatuta gaude, sagastiak ondo zaindu ezkero, ez, behar den bezala tratatu ezkero, gero sagardo hori edo produktu hori antzematu ditzeo. Bai txertaketetan, bai surfaketeketan, belarra moztu, sagastik arpi eduki, pixkat mimatu ezkero sagasti horiek, azkenean sagardo hori notatzen da produktuan bai. Laster sagar bilketa hasiko da, eta horri esker, Euskal Sagardoaren uzta berriaz gozatuko dugu, naiz eta urtetxarra izan den eguraldiari dagokionez. Aburuzatik alde egitean, arduradunak zoriondu ditugu. Lehiaketako sagardo guztien kalitatea nabarmena izan da.